Kontsumobide jaio da, webgune honetan kontsumitzaile eta erabiltzaileentzat informazioa zabalagoa izango da. Era erraz batean interesatzen zaiguna aurki dezakegu. Menuan ezagutu berriak, informazioa, prestakuntza, dokumentazio zentroa eta kontsultak eta reklamazioak aukerak ditugu. Enpresek haiei zuzendutako informazioa ere jaso dezakete. Horriaren leku nabarmen batean eguneratutako informazioa. Kontsultak online egiteko ere aukera dago. Azkenik informazioa prestakuntza eta laguntza ere eskaintzen dizkigu. Horriaren bidez Kontsumobide erantzuna jaso dezakezu eta arbitraje sisteman txar zaitezke.